Kaixo Txoriene, kaixo Zigoriturrieta, ikusten dozu hau? Ba, ikusten dut hori, bai. Bakizu segati daukagun hemen? Segatip, bota idazu. Gaurkoan oso errezeta zaporetsua daukagulako. Jo, Patri, benetan, ez daukazu beldurrik lanak enduko digutena, horrela jarraituz gero? Baina, eske... Bueno, edo beti, kontratatu algaituzte txirrimirri eta txiribitonek, noski? Eta zutur gorri batekin atera gara hemen, ni olako bozina batekin, zea beste oso txarranen, mak, eta eman egorra. Txisteak alde batera utziz, kondokotzut gaurkoan errezta zaporetsua, zapoarekin igual batean batek espada harrapatu, hortik zatorren. Eta ingo dau, gixatu bat, Andaluzian oso tipikoa dana, gixato moruna. Bai, eta da, horako, bai, nik besta. Baina irakurri nauen... Baina pintxo morunoarekin ez daukaz zekusirik. Moruna dator, pistotik. Osea, azkenian, arabiarrek ekarri zaudien, aski asko da errezeta honen oinarrixak. Orduan, oinarrixan, gizatu honen oinarrixak pisto antzerako bat, alberginiekin itxen dana, eta gero arraina botaten jako. Bai, jatorri ze sardinekin itxen zan, baina, gero errezeta hau moldaketa bada, eta kontakotzu bezala ningoten. Lehenengo, berakatza txikitu eta errego zingo. Jarraixan piper gorrixa, piper berdia, tipula eta alberginia kasolara bota eta 10 minutuan kozinauko. Gero tomatia gehitzuko, sumotelian apurat murriztu eta aurrerau piperrautza. Ospin apurtxo bat eta salda edo ura. 20 minutuan zuestituko eta bitxartian zapoa satitxu, irinetik pasa eta frigitxu. Gero, barazkixen gizatuan arraina jarriko, txirlak eta otarrenxak gordinik, kasola tapatu eta 5 minutuz kozineko dana batera. Erra. Eta, holaxe, barduan hori, pisto bat. Pisto bat normalian eitzen da, kuiatxoakin, gaur, alberginiekin, baina ikusten duzu piper geixau dagoela alberginia baino, beraz ez da pisto bat, baina, baina pistoa nik bieratara iten dut, egia da, lehen beti kuiatxoarekin iten duen, baina alberginearekin etxean askotan egiten dut. Bai, nik bai, Eta orduan, atzeko, eta biak ere erabili izan ditute pistoa egiteko, orduan, aukera bat hor daukazu, Bai, egisa da, horrek, aukerak eta emoten dotzula. Eta hori, izan duten moruan lehen, errezta hau itzen zan lehen sardinekin, sardinak moruna erara. Baina gero, basauen hor jatetxe baten azizien errezta honekin jolasten eta errezta partekatu zauen, eta nik internetetik hartu dut. Bai, hori izan zen, la Marina de la linea jatetxeko Salvador Lobatoren moldaketa bat. Eta, nik bieratara nahiko nuke, egia da, zapoarekin ziur hona dagoela, ze gaur egun niretzako, zapoa bala ez, merkatuko arrain gozoenetakoan niri behintzat asko gustatzen zait, baina sardiniak era berean ere gustatzen zaizkit. Agian ez zait gustatzen etxean geratzen den usaia sardinak iten ditugunean. Horregatik txorienen egin, da gero taperra eruen etxera? Bai, ero labean egin etxean. Etxean labean egiten badituzu, egia da, zabaltzen duzunean, hor ateatzen da pixatu usaia, baina ez da berdina frigitzen dituzunean moduan, ez? Geratzen dela, etxean naiz eta estraktorea, aire zurgailu bat obera jarri, Nik, uda baino lehen hor, sasoia izan zanean sardinena, erosin hauen eta airfryerrean, egin itxun. Eta airfryerren bebai, usain barik, da hori, segitxuan. Arraina itxeko behitu airfryerrean, gaina da, labiak baino apur bat potentzia gehiago dauka, da temperatura apurtxoa gehiago hartzen dau, laban arabera, baina niri azarra da. Eta jo, emoten dut, gaina hori usain barik, da garbi. Eta egia da, bitu, zapoa daukan, nik esan dut, kontrako bakarra, urtean zer presioan, baina urtean zer presioa ondo da. Sortzi 10 eurotara, 12. 10 piku euro egon alda presioan, ez? Baina egia da, egun bereziak etortzen direnean, gabonak eta horrelako fetxa pixkate seinalatuak eta presioa bikoiztu eta egiten dela, ez? Zapoa bada arraino horietako bat. Ez zapoakin bakarrik, hori... Ez beste batzukin, baina arraina zapoa, askokin pasatzen da. Erreboioa, zapoa, bixigua zer zanik ez. Eta lehatza pixkat egoten da, baina hauek badira batzuk ez, jendeak ematen ditzu dotore bezala, orduan, baina, guk hastien zir eta domeketan eta jaten dugu, ez dugu bakarrik egun bereziztan jaten. Eta, zapuak, umeak eta dauzkasunentzako interesgarria, ezagutzen ez baduzue, badakarrik dauka olako herriko ezur bat, gero iskinetara ez dauka inungo ezurrek, orduan, esan dezagun, jateko garbixa eta erosua. Hemengo alde guztia, eta hemengo alde guztia aragi garbi dela,
eta garbia, zuria, koipe gutxi haukana, eta bideoak ikusten baitu zuen nola arrantzatzen duen, umei asko gustatzen zaila. Sapoak nola jaten duen. Bai? Asko, nire semia beti, eta sapoa jarri nola arraina jatzen duen. Azkenean sapoa duten da etzan da lurrian, hor geldi, eta hemen dauka sapoa buruan nolako antenatxo bat. Ahoaren aurrian jartzen dut, ematen du, egia desan, xixare bat ola mugitzen egongo esan moduen. Urbiltzen dira arrai txikiak, hori zerrete da nire behiratzera, jateko asmoz, eta orduan sapoaren ahoa ikusgarria da. Sapoa daukana da, hor, bere pisuaren euneko, ez da izan bazan, baina 70 burua dela. Eta beste gutxi... Zu, arraindegira zui zenien, da hori sapua eskatzen dozu nien, normalien naiz eta zuk burua ez zauki guztoko da, ez dozula etxera eruen nahi, lehenengo pixaukotzue arraina osua, eta gero naiz eta burua kendu, kobraukotzue, hori bai bezpentza. Eskotan, haukutzen dagoelan bustantxo txikitsua, burutza supera hundixa, eta ez dut kiloka, ez dakit, 12 eurotan dau. Bartuko tolan 2 edo 3 bustanak guztetan jati, baina danak kobraukotzu hori kontuz, Baina kontutan izan, saldaiteko, arrai saldaiteko, sapoaren burua nahi eta nahi esko den osaietako bada, eta oso zaperotxua da. Eta bere egozita bere, badauka laragia, eta gustatzen zaizuen hori pixka txupatzen ibiltzea, sapoa osori buruarekin iten baduzu labean, badago aragian non jan, lehengo bere masaiak, zoragarria dira, horrek arroz pixkatekin olan baratxuriekin, depresiakin inda oso goxoa eratzen dira. Baina gero hemen hago inguruetan eta hor bazterretan eta badauka aragia eta badago jende bat, nire amatartean, gustatzen zaiola beti arraian buruak eta hor txupatzen eta ibiltzea eta ezurrak eta gure txen oso ondo moldatzen gara, ze amak ataloi jate ditu eta gu gara jaten du. Horren dano guztua. Ez da txarra, ez da tratu txarra. Bueno, nik hemen izen batzuk garri ditut, Julenek apuntatu dizkigu nola deitzen dioten toki ezberdinetan, eta sapoari danbolin ere deitzen zaio. Danbolina? Bai, danbolin. Sekula ez dutentzun. Bai. Itxasapoa, sapoa. Itxasapo, bai. Gero itxosapoa. Itxosapoa, lekitxon da elantxo ben da. Mori, euskal gixan arabera, ez? Bai, karo, etarian sapu. Sapu, sapo. Orduan, lehen garai batean, esan bat ere preziatuenik entzun da daukat, jende itxaso ero arrantzalei eta lehen sapoak bota egiten zirela. Bai, ala? Bota egiten ziren, harrapatzen zituzten da bota egiten zirela. Gaur egun pekatua. Eta gaur egun hori pekatu mortala da, ze sapoak, oso preziatua dira, eta hori bai, nik egizan ikusten ditu batzutan, isostua esaltzen dituztena, horako txikiak, hori debekatuta omarko luke. Horrek saldaiteko bai, noski, saldaiteko ondo daude, baina bestela, jakin da zertan bilakatu alden, Izostutakoak eta izeten die normalien xerratan eta. Ez da izaten. Eta bustenakin, osoa, nire esan txikia, bakarrik atala zuk daukasuna, baina daude batzuk, hemendik onakoa bakarrik, horako txikiak saltzen dituzena. Zo sekula ikusi. Hemendik honako atal txikiak bakarrik saltzen dituzena eta, ze pena, jakin da, zertan bilakatu dan, anuntzi hori zegoena telebistan duela urte askeo, txikitxoak ez mesedez utzi itzazu azten, niri utzi zidaten azten, eta hemen jarretzen dut hasi gabe. Saiatzen naiz, Saiatzen naiz, baina ez da moduri. Bai. Pistoa nola, Patricia, bitali? Pistoa, momentuz bakarrik piper gorrixa daukau, eta berakatz apurtxo bat, eta ointxe izango da baraskidanak erregozi, ez? Piper gorria, piper berdea, eta alberginia, eta tipula. Gero tomatia jarrikotza, hau, azkena. Ja holan baraskixak apur bat erregozitxa dauzenean. Eta hori, presixotaz eta berbaitzen, pentsatu desberdintxasunak eta egongo diela jatorrixan, eta baina, itxasapuen bai, lehengunen txirlak erosten eta, kristoneko desberdintxasuna. Tamainan arabera eta hori, batzuetatik. Hone txikitsu edia. 5 eurotatik ikusi dituzu eta nik ordaindu izan dut 40 euro. Jo, 40, nik ikusi nauen leku baten, beti eroste duten lekuan, eta saku bakoitzak kostatzen zaren 25 euro. Holan, saku txikitxo bat. Eta orduan esan nauen... Kilo erdikoa, ez? Igual izango zen. Bai, kilo erdikoa. Bai, kilo erdikoa, segun. Eta esan nauen, txorinen dotoria bagara, baina, inbeste, igual gabonetan bai, baina... Ez dakit lan. Hombre, nik iraieko asteazken tuntun baten, ez da hit.
Nik olako errezeta batean non, osai nagusia, pixkanik gehiago ez, zapoa eta esango nuke dela, eta baita ere ondoan da maskin barazkiak, berdin zait, arroz bateri txirla pixka txikia botatzea berdin zait. Beste gauza bada, txirla horiek plantxan egin behar baituzu eta plantxan jan behar baituzu lan. Saltza berdien. Ero gordinek baita ere, ostra jaten dien moduen txirla batzuk. Txirlak ostra jaten dien moduan, jatea bada gordin. Ez, egun baten ekarreko jo. Baina hor, bai ordainu behar da. Ze kontutan izan, zuk hori gordine jan behar duzula. Ordan, kalitateko produktu bat izan behar da, freskoa, eta horietan, hoxe, egiten da berdina hartu, eta izaten dien moduan ostrak hartu, labanakin, ostrak baino errezagoa, Ze ostrak zabaltzea, benetan, bere artea badauka eta bere zailtasuna. Saltzen dago honek labantxo berezizak, baina... Baina ala ere. Bai, praktika auki bezu, ez? Jakin behar da. Igual gabonetan baten bat urgentzitara joan da, holan... Behin baino gehiago, seguro. Gabonetan, seguro bat baino gehiago joan dela holako aberin batein da. Lehen hemen, aipatu du, Getarian sapu deitzen zaiola, eta Getari Kadizekin batuko du oin, eta hor Euskadiz. Euskadiz edo Euskadiz? Han esango dute Euskadiz. Euskadi eta Kadizen arteko lotura edo... ez dakit izendapena dan. Hor movida bat izan dute, zean elkarte bat omen zegoen Euskadiz deitzen zala, eta salaketa jarri dute, izen hori patentatuta, omen zeugaten baina guk gehiago goaz, azkenian Getariko Elkano jatetxekoak, Aitor Arregi buru dutela, Aitor Arregi eta berak esaten moduan lantalde guztia, bera taldeko bat gehiago besterik ez da. Hane jatetxe bat montatu dute, eta... Hane, Kadizen? Bai, fusioa, bi gastronomien fusioa. Euskalduna eta Andaluziakoa? Bai, Kataria jatetxea. Zelene Getariri erromatarrek Katari deitzen zioten, eta hortik atara dute izena ero. Bai, ze Kadizek badauka kutsu erromatarra pila bat, erromatarrakan egon zienean. Pila bat egon zien. Eta izea. Nik Kadizen behin egona espatre. Zea izea. Tarifan egoten bazara, baina... Horregatik, baina ez da, baina gu... Lekudanetan ez. Gu egia izan, egon ginen tarifan, eta hor ulertu genuen zehati dan mundu mailan, windsurf eiteko, holako toki esanguratzuenetako bat, baina Kadizen egon ginenean, egia da, hirian bertan, etxe artean da, ez zala horren beste nabaritzen, baina portura gerturatu ginenean, esan nio. Bai ez? Tarifan, baina hemen ere aizean nola iten duen. Horren gure txikiak lurrek urte bete erozeukan, eta goratzen egin, bota ez, baina ia bota iten zuela, eta hori gustatu zitzaigun Kadiz, herri politxa. Oso politxa. Eta han, urtero, 60.000, ez dakit Kadiz osoan dan, edo Andaluzia, Kadizen konkretuk edo Andaluzian. Andaluzia guztira. Baina Euskal Herriko 60.000 pertsona joten die urtero. Han peregrinazio bezala, Kadizera da, beste provintzia batzutara. Bidali, nik hori neguan ulertu nezake. Ni lehen egia da, eskalatzen genuenean, Kadiz eta Andaluzia aldera, eskalatzera, xorrora jute ginen askotan, eta Mala inguruan da asko eskalatzen genuen, neguan, batez ere, eguraldia Euskal Herrian baino atzeginago zela. Hori bai. Baina, udan ara juteana... Ikusitxa gaur egun zelako udak eta egoten dien, ez? Lehengo udakin enitzen jungo, eta gaur egunekoakin niri ara eraman behar naute lotuta, ze bestela... Alatabe, hango iluna barrak, hango, ez dakit, ondartzak horrek, ez daukienak mugarik, handagoen ambientia, nik konpentsatu ez da. Cabo de Gata, nik beti entzun da naukan, parke naturala, zoragarria eta karni. Zoragarria da? Bai, txon, kulpa neria izan zen. Ni parke naturalan zentzazioak pentsatzen nuen zerbait berdea arkitoko nuelan. Bai, urdai, zuretakoan. Bueno, ez dakit parke naturalan, nietako parke naturala zer dira. Zuaitzak eta natura pila horrein tokia. Hori, baina, ara jun, eta lehengo ikusten dut, westerreko pelikulak egiten dien tokia. Orduan esatea, Houston, arazo txiki bat dugu. Orduan, hartu eta esan, hemen bero egin behar dek. Aste santuan joine. Eta kontua, ni txakurra neukan orduan, eta txakurra zigoen itzaletik itzalera. Hora, harriak egiten zuten itzala, eta araño itzaleraino, iskutauta guri itxagoten. Berz, urrengora. Eta, itxasua bertan da zagen, bainzat itxasua freskatuko gara. Aste santuan itxasuan zeuen hotza ez, urrengoa. Sartu eta, kuskabi bagola nola biltzen dien gora ino, hotza, isoztuta,
Eta orduan ezin ziren freskatu, eta kanpuan bero. Baina, bueno. Ala gabe, zu aste santuen joan zitzen, ni abuztuan joatenaz Andaluziara normalian, baina iraian beti Euskal Herrian zinemaldirako prest. Hori San Sebastian, izaten da, hemen, onduan, Donostian. Zinemaldia, ez omen da horre, esaten dute. Bai, ni urtero joatenaz. Baina ordenen ez jungo, estatorra aktorea bakizu huelgan daudela, horre Hollywoodeko aktore guztiek eta huelgan daudela, eta ez da etorriko inor da, orduan, ni juten naiz alfombra gorrian da, nik usteatik, eta argazkiak atara bere ekin da. Bai, entzun dut, badukatzula hor esperientzia pasareletan da, bueno, kontauko zu gehiago. Baina, bai, nik ez dakit sarrerarik edo ez dakit lortu dozun da huelgan da bizen, baina kulinari zinema ziur estabiela huelgan, ze hori hor dau da, azkenean izaten die pelikula gastronomiko pila bat, eta horreikin lotuta menu batzuk, holan. Claro, eta 10 eurotan. Hor, behitu, txofer lanak egin behar ditut, lantaldeko batera behar dut, bai, eta, bueno, jak, berarekin noan, biok mano jungo gara, edo, bi ero hiru, ez dakit nortzu jungo garen, animatzen bazara, zuretzako etokia bada. Eskerrik asko, gonbidatziarren. Gonbidatu, a ber, niri gonbidatu inaute, nik nire menua ordaintzera, eta hori, baina gonbidatuta noa, orduan ziurreni bihar jungo garela, eta kontatuko dizu, ero ez, kontatuko dizu hemendik bi aste barro. Zego hone gauzak ondo digeritu behar dira, asimilatu, jakin nola doazen, da gero, hemendik pare bat aste barro kontatuko dizu nola izan den gure esperientzia, oso, no? Kulinarin. Enaiz egun kulinarin inoiz. Aizu enaiz la... Zentarran, universidadian, ez zara egon? Ingurutik korrika askotan pasanez, baina bertan, barruan, inoiz ez. Kriston lekua da. A ber. Ikusiko zu, erakutziko zu, A ber, espero dut. Eta ondo ematen diaten jaten. Eta, bueno, errezetiakin jarraitxuta, hau Donostetik berriz bideratzen dugu Kadizera. Eta, jarraitzen dugu gure itxasapoa moruna erara plateronekin. Orduan, hementxe erregosten tipula, piper berdia, piper gorrixa eta berakatza, eta ontxe botakotza segitxuan alberginia eta tomatia. Eta azkenean gau, olako, gixatu bat. Joengo gara, hementxe alberginia. Alberginiak, ez dakit, errezeta batzundako, ikusten bodozue, olako alberginiak parmesana erara, edo alberginiak frigitxuta, gomendatzen daue, satitzia, gatzetan jartzia, eta gero, irastontzi baten, hori, azkenean, mikastasuna kentzeko. Baina lan, gixatutan eta, azkenean tomatia jarri bitzagu, barazki erregozi pila bat badauzka, eta ez da, besta nabaritzen desberdintxasuna jartzen mozu iragazten edo ez, beraz? Megatxik, denbora hori aurreztu da... Gratua zaitu bitartean. Osea, Instagrameko reel baten dako? Ezkenik hori kontrolatzen da bakarrik. Nik ez da izan diren reelak. Horrekin modatzen zara ondo. Itzein behar duzu, bideo motzak. Reel batek zenbat iraun behar du, Patri? Ez da ikusten ez hemendik alduta. Badauta, holan... Huertapak entzen motza zu ez dakite. Botoiari eman behar zaio. Bai, hau zure garaikua da, baina mutil, logika be. Digitoak erabili behar dira. Anastasio. Ze ona, ez dizu botaren. Itxasapo saporetsuan txistia baino nagoa. Bai. Izan da. Esan diate, gero ni saldarik erostiozu bota behar? Aukitzen mozu bai, beste ur berua bota minotzen. Bale, hor garrantzitsuen artean bat gure langidea jarri digu itxasapoaren bustanakin salda iteko. Erabiltzeko salda. Bai, behitu. Baina, bueno, urakin. Urakin, bai. Bai, nahikoa da, gaina. Berez hau, ja... Hori marmitakoa bezala, marmitakoa normalian, edo nire etxian behintzat, betidanik egin da urakin, tapiak entzako mutil. Bai, eta? Ez dutzu kontratau bero lan kamara bezala, Eta? Ez que pazientzia aukidoten handik. Hori, marmitakoa egin da bene betidanik nire etxien urakin, eta badau jendiak botatzen otzala salda bebai gixatuari, edo badau jendiak bebai itxen dauela, egaluzian, azurrakin eta buruakin, marmitako edabilien itxen bitartian, olako saldatxo bat, ez, lusatzeko gixatua. Hori zuen arabera. Nik hau urakin egin got, zazkenean da, errexena, dan ondako. Bai. Eta, gero zuek, gustaten bagatzue, beto. Bai, gero hor, bitxi ditu zeina, ez, inberdala, gero, sapoa, hartu, frikitu inberduzula aurrena, ez, idinetik pasata era, eta gero hor sartzen dela. Bueno, orduan,
hor pixkat esan dezagun, ez olako oskol bat, ero seiatu bat emango diozu, eta ero barrura, ez? Bueno, gustatzen zait, olako, ez, plater osoak, guk badaukagu pistoa Bilbaotarrerara, urak pistoa arrautze irabiatuekin darama, hau izango zen, bueno, zizena badaukaz, hemen ebiliko armatzen ezer. Hombre. Bueno, zer gehiago? Euskal Herria, Andaluzian nik uste dute beroarekin eta jentia garagardoak eta lepo erango dituela, eta alkohol kontuetara goaz orain pixkat, naiz eta hemen guk orain ez daukagun ardotxuri pixkat, fino, olako makero ondetorreko zitzaion ere. Gizakia edariak hartzitzen lehen aldiz, oindala 12.000 urte hasi zen, eta hor, ikusi zuten, legamiak, orduan, onjo moduan, legamiak nazitu eskero, fruta ezberdinekin, nola transformatu egiten ziren, eta hor, alkohola sortzen zen, eta hau uste da lehenik hau erabiliko zutena izango ziren, olako ordungo etxizeroak, pertsona espiritualak, eta noski, hau eraten zutenean, erolako gauzak hartzen zituztenean, jainkoekin hitz egiteko ahalmena izaten zuten. Nei kuadriako bateko bai hori izaten dago. Jangoikuekin eta itxen dagoela berba horre. Eta hildakoekin, eta bizidunekin, eta ikusi izan ditugu jendia, farola batekin hitz egiten egon dela, trago batzuk hartu ondoren. Ematen dizuelako beste gaitasun batzuk. Beste perspektiba bat bizitzana. Baina, hortik egia da, bitxia izan zela, 19. mendera arte, zala nundik segatik gertatzen zen hori, esan ikertu esan dizagun, eta hor Pasteur izan zen, Luis Pasteur izan zen lehena hori ikertu zuena eta begiratu zuena, eta, horren inguren ikerketan ondoriz, gero gaina atera zuen, garagardoa pasteurizatzeko modua berak atera zuen, eta garagardoa... Ez da bakarrik jogurren dako, Pasteur. Ez, Pasteurrek pasteurizazioa asmatu zuen, honek izan zen... Garagardoa bera izordotzagu. Ez, baina honek bera eman zion, esan da, Napoleonek. Napoleonek berai esker, esate zuen, bere sekretodetako bat zen, Napoleonen ejerzitoan da, ondo elikatuta joaten ziela. Lehen antzina, pentsatu zazu, garai horietan, ze baldintzatan burrukatzen zuten, jango zuten, altzuten moduan, eta askotan, janariak eramango zituzten erdi ustelak, eta hauek izan ziren lehenak, frantzisak izan ziren, janeria ontzi baten sartu, eta irekin aldi bat eman eskero, hor, iraungitzela data lusatzen ziotenak. Eta behitu, hortik, gero tipuak, gauza asko inzituen, eta tartean, alkoholan, edari alkoholdunetan gertatzen diren fenomenoak gero ikartu zituen. Osondo. Zapua! Zapua. Zigorrek zan dauen bezala, bustana hemen, bustana, hori ezurra erdixan, eta hemengo azala azkenian oso biguntxua da, hori xerrak eta atalatzeko. Hemen txebe bai, ingauen, nik uste Gabon partien izan zala, ingauela hauelako brotxeta batzuk. Otarrenxkakin eta sapuakin zai sapuak, behitxu zelako aragi potolua eta biguna daukan, hau da, zigorrek esan dauen bezala, umientzako eta helduentzako bai. Denentzako. Aragi fina. Ni pila gustatzen jat, beraz, ez olako nugget moduko batzuk itxen. Holan bebai, honek saltzia da esposue gura, irinetik pasauta. Eta gatzapurtxo batekin, ez dau geixau bier. Ero atzoko patatei tofua bota beharrean, sapoa bota aldigu berdin, azkenean, marmitako bat egitekotan, beti holako arraiko ipetzuek eta hobea dira, baina honekin ere ondo geratuko zen. Ez dago inongo arazori. Eta sapoarekin bitxia dauka, honek atara zuen, etxean egiteko errezeta gozo bat, arzakek, eta hor naztu zituen txerrikia eta sapoa, eta itxezan olako atalak iten zituen. Txerrikia eta sapoa? Bai, eta ero bildu iten zituen irugiarrarekin. Beitu. Eta kombinazioa oso gozoa eratzen da, eta bate omatenik ikusi dut olako irugiarra bilduta, sapoa atalai. Gero gozo puntu bat ematen bebai hor datile punta batero. Eta hori broxeta moduan, eta oso goxoa da. Benetan irugiarrana, beste donok esango baluke beste sukaldari bate, segun nordan, batzuk esango zuten, irugiarra eta sapoa, baina arzak handiak esandako gauza bada. Aurten gainera ordiziko ferian omendu inzuten arzaka handia,
eta munduko, bueno, miresmen guztia, atzo Michel Gerarretaz hitz egiten genuen, bueno, Euskal Herrian Arzak izan zen hor lehenetakoa hor sukaldaritza berrian, eta noski beti, frantzez maisu hauen atzetik joan ziren, ez, edo hauei jarraituz, eta, bueno, plater hori bintzat etxean itxeko erreza, eta bintzat oso eratzen. Oso ondo. Hau, ez, piztua, gero zer doaz, otarrinskak zurituta, Otarrinskak zurituta, xirlak, eta hori esan dakua, azafraia bai apurtxo bat badauka, eta piperautza, nire kasuan, gaurkoan gozoa, enabil pikante asko erabiltzen. Ja, ez da, Patri, zer gertatu zaizu, zer bilizara, horre, oporretan pikante gehiago jando da, ontsen nabil, gorputza apur bat bere jatorrira bultatzen. Bueno, dena bezala. Ez, bueno, lelena ez, harrapatu duten lelena izan dalako, baina, bestela. Baina, mina botako zen da, bestela. Bai, arazo barik. Eskenean, Andaluzia dauka kolore berezia, Sevilla da hori. Sevilla da, bakarri. Sevilla da. Bai. Ez du balio beste guztien dako. Bueno, Cádiz, Sevilla nos beteta dago, Bai. Zezkean, Sevillak, kosta ez daukanez, pila bat ebitzen diandik. Nik. Beraz. Egia esanean ezautzen duena, gehien bat mendia da. Bestia, ena izo zuzalia. Hombre, egisa da, Andaluzia ezagutzen dela asko, bere ondatzen gatik eta, baina, dauzka, gune natural pila bat, eta mendia eta pila bat dauka. Mendia, pila bat. Bai. Pila bat, ikusgarria. Hemen egia da, mendi kontuetan da, uste du dala, hemen Pirineoa, gero Euskal Herrian, ero Asturiasen bakarri dauzkagula, baina, bueno, Alicante da, bigarren provintzia, uste mendi gehien daukana. Eta, jendi Alicantera normalean, zertara doa, mundu guztia, ondartzara. Alicantera? Bai. Ondartzara, bai. Pentsatzela bien. Baina egia, gero, mundu mailako txirrindularitza talde gehienak eta, beraien entrenamendu denboraldiak eta non egiten dituzte. Alicanten, Gironan, Andorran, eta, bueno, horre gero Andaluzian ere baita, ze horre azkenean badauzkate, gora bera pila badauzkate, batez ere guraldi ona, ze euriakin bizikletan ibiltzea munduko gauzarik okerrenetakoa da. Bai. Hotza sartze zaizu gorputzian eta gero ez da hori ateratzerik. Eta gainera, hori, klima ona ondo jaten da, eta Tokiona bizikletan ibiltzeko. Ze gehiago behar duzu. Eta trafiko gutxi, ze guk hor, eltxetik eta ibili ginenean, txilua gratzen, kontuatu ginen, trafiko gehiena dago, hor kostan esan dezagun sakabanatua, kosta inguruan, eta barren aldean, dala Benidorretik 15 minutura, laukotxe. Laukotxe eta pila bat txirrindulari. Eta, bueno, neguan, suposatzen dut, Norvegiar bat, txirrindulari alemaniar batek, bere etxe aurrian, 2 metroko elur geruza dauka bere etxean, eta hegazkin hartu, eta 3 ordutara mangamotzetan entrenatzeko aukera baldin baduka sasoi berdinean. Da bai. Bueno, txuria eta botellan, esnea. Esnea eta kasunetan, sapoa hementxen abildana irinetik pasatzen, eta hori txingo duguna da, hori, frijitxo. Igual eta goztazu plater zapal bat, holan paperakin gero hori, olixua xurgatzeko. Zuzenian be bota geike, baina, bueno, ez dugu gura besta, hori olixo asko xurgatzea gure gixatuak. Berez, hemen dabil, ikusten dozue, urez eta likido geratzen dela, ez dala holan gauza bat, ez dakit lodixez, gero arraina bebai hemen sartu bidugu. Orduan, bueno, ez da sopa lodituko da hori, gero nik uste lodituko dala, ze horra arrainak eta gero irina horri zateran da frigitzen da gero gorputz pixkat emango dio. Eta, bueno, baraz, aragi arregozita niri pixkat lehorra gustatzen zaite holan, uretan dantza baino. Piperautza. Bota. Hementxe, eta ikusten apurtxo bat, piperautza ematen dago, baina azafraia da, hau, dana aprobetxa biot. Uretan sartu uretan pixkat eta... Bai, azafraia enpresioa... Piperautza ematen dago, baina azafraia zan, ja, egotuta datorrena, eta hementxe egongo da, beste, postamar minututxo, dana itxen dugun bitartean. Bueno, segitxuen gatoz igual, ze ingotena da, hau frijitxu. Bai? Hau. Jatzamarra beba frijitxu dut ixe. Hau frijitxu. Otanaizkak garbitxu,
Eta hori, eta segitxuan gatoz, dana... Bai, txirlak gero momentuan hor botatzea beste. Bai, gordinik. Osondo. Hementxe gure gixatuak ikusi zelako itxura daukan, zelako usaina bebai goxua. Bai. Eta hemen ingo gintxe, arraina da bota. Hobetu besterik ezin dugu. Hori da, hasiko gara gure sapo frijitu satixekin. Eta jarraitzuko txirla danak botakotza. Bueno, gero barazki pixkat ikusiko da, nik uste, baina bai, bota, ez da egit, lapiko ez handi badago, esatuko dira. Gatza botakotzat botara inskei, hola laputxoa eurei bakarri gainetik. Hau bakarrez itxi hor, Patria, aztuin zizu bat. Ai, hori aztuin jat. Hau hemen bere igerilekuan. Eta ontxe txirlak, gana batera? Venga, zuk esan. Bota ala june guztena. Eskatzen dizuna. Hori da munduko gauzarik okerren esan aldizuna norbaitek erreze baten. Zenbat irien bota garzi, eskatzen dizuna. Izorrai. A ber. Ja isilik egoteko esan aldizu, Patre. Ze, geixau? Ez da, bueno. Baina, bero, tarrainzkai eman gotzau. Ni bestatzu bota beste eskukada botako nio, Bai. Bai. Venga, botako zau. Ez, a ber, ez da, gero zabaldu ingo die, baina... Venga, beldur bare. Gero barruko emango digu, nauzi, eta hola, pixka. Bueno, Vale. Sustuak emoten sabez. Bueno, emoi oso vuelta. Biteli, hau bigarren plater moduan eusela jaten da. Hori, lehengo... bueno. Hau tapa moduan ez du alioan, ez? Tapa moduan, bueno, igual altzen batzu dolan bakoitzan zatitxo bat, kasolatxo txikitxo baten. Bai, baina hor badaukate kultura, ez? Tampana eta beralde hortan. Osa, Kadizen da. Kadizen be, bai. Tapia baina Kadizen ordain ipioso. Nik ez dakidea, honek, nola da, itxasugea, morenakin, uste dut honek elkanokoak eta daukaten jatetxean. Iten dute pilpilean. Hori, bai. Bueno. Bai, badauka, gelatis, egia esan, molan pentsauta. Zukin zinon hemen euskal gazpatxo bat, igual Katariara bidalbizure, kataria@eitb.eus. Ezakit, igual bidalin bikoso. Igual zutara botako juste, euskalon nor daki. Baina, bueno. Zua gaur egun bira, legunean lagun batei entzun nion, itzeiten berakin da pixkat, eta zuan kontua ez, gaur parrillak eta ez da izan, da modan daudela, eta egia da, bueno, elkano, eta holako getariko jatetxe hauek, eta etxe barri jatetxeak, eta zua berriro, zaten ez dakit, modan jarri duten, da moda paseatzen den moda bat dan, segia da, bueno, sukaldaritzen urteatzutara maskigunak, moda ezberdinak ikusi ditugu, sifoien eta garaia ikusi ginen, gero honek nitrogeno eta holako gauzaketa, eta egia da gaur egun, honek Etxebarri elkanok eta hauek, parrilla osua jatetxetara jarri dute, eta oin jatetxe pila bate daukate beraien sukaldean, ez dute parrilla jarri baizik, eta daukate holako labe berezi bat, arzakik ere badauka, non ikatza egurra barruan erre, eta iten zaio holako erre espres bat emate zaio eta zaporea parrillan emate zaio, ez? Eta orduan, hor, jatetxe pila batek eskaintzen dute bain, beraien errezetak egite dituzte gero bukatu hor, eta egia da, parrillaren ikutuarekin ateratzen dira, eta hori, oin bertan, benetan modan dagoela, eta hainbat jatetxetan dauzkate holako labe bereziak, batzuk handiagoak, txikiagoak, segun zenbat. Baina ez dute lehen bezala holako parrilla handi bat behar. Bai, hau ez dakit modan dagoen edo, ez? Baina, moda bada, txirlak olan zabalik jatia, betidanik mantendu dan moda bat. Beraz, bueno, batzuk bai zabaltzen dabiz, hartuko itxudia zabali dausenak, gure platererako, hortxe zabaltzen dabiz. Beraz, zerbitzauko, hemen itxasapo zatitxoren bat hartu bikot. Hainbeste txirla bota dugu, honek txirlak moruna edada ematen dauela. Ez. Otarrainskak eta sapua biharrean. Osain nagusia horrek usten da argi eta argi zein dan. Eta botako. Perrexi apurtxo bat, holan gainetik, eta hau da gure itxasapoa moruna erara. Hauzerekin, labanakin... Bueno, nik ez, mokaduko zatiak dituzu, ez? Bueno, koiarakin bebai, zentxartu etorriko, gero saldatxo hori guztitzeko. Oso ona. A ber, Albertin zatitxo apurtxo batekin. Eta hemen dago, ez? Eguneko gure
barazki razioa, hemen daukagu, proteina, Hori da, txirlabe bai barrura. Oso ona. Gero, zigorrek bere errezta itzen daben bitardian niko tarrain jababe bai. Eta oinzuk zein bizu? Bani ere zapoaren errelebo hartuko dizut. Eta ensalada desberdina prestatuko. Zaporetxua. Aurreratu dizuen bezala, sapoarekin jarraitzen dugu, eta ingo du, sapo eta leka ensalada bat. Beitu, zerako goxo, ez dut sekula prabolan kombinazio hori. Hau, lehenin dituzun otarrainskekin ero, zigalekin ere oso ondo geratzen da, eta bada sasoiko zerbait, ez? Ingo duguna da, lekak zatitu, gero urrirakinetan egosi eta ostu ingo ditugu. Sapoa beste alde batetik ireki, ataletan moztu eta egosi ingo du 5-6 bat minutuz. Atera eta epela utziko dugu. Tomatea laukita moztu, hasiak kendu, eta ingo duguna lekak eta tomatea naziko ditugu pixkat ospinolio batekin, gero sapoa gainean eta ospinolio pixkat gainetik gehiago bota, eta badago. Oso errezeta erreza, ezberdinera berian, eta esaten duguna, atara behar garela betiko tomate letxuga eta tipula errezetatik. Bai, entzalada holan tipikoa. Gainera, ez potzazu letxugarik eta tomaterik botatzen, jendiak pentsatzen ez dela entzalada. Ez da entzalada, ja. Ez da entzalada. Izango zen entzalada epel bat. Ze ezagugarri hauke bitxu? Nik usteot ospinolio bat izatea. Hori neita nahi eskoa. Ospinolio bat... Barrun batzuko nahi txen duzu, eta gero... ospinolioa bada, arrainai botatzezasuna gainetik laban, ez? Ospina, olioa, da berakatza, entxalada. Bale, orduan, hori gehi barazki batzuk izatea. Patatak, ez bakarrik. arraina dukan patatak, dauden aizkutauta, ez? Ja, tipula. Bale, onartzen dut. Ensalada izena jartzea horrean. Jazta, hori. Hemen, lekak ikusten nahi zaite, baiten ditut erditik, nik, gustatzen zaidalako lan, erditik moztu, eta esan honek ez dira oso handia, baina izate maituzu batzuko lan, sakarrak ero direnak, komeni da hemengo ariak ero, nik gu jatetxetan egia da, ariak eta kentzen honekin patatak zuritzekoekin denbora pasatzen gendun, esatetakoa, zigor 2.0 naiz, eta holako, ari pixkat izan ezkero, gero hortzetakoa garbitu lan, ari horrekin da. Listo, eta aurrera. Eta listo. Ez, baina, izaten badi holan finak eta txikitsuak eta ez da, normalian. Ez da behar. Lekak, netxien, bainak. Netxien bainak, beti esan die, bainak. Batzundako igual erderakada moruen da, bada, azken finien, ez? Bai. Ordain jubierrian patu esaten duzun betezela, ez? Hau, pauko estazu hau? Bai. Berez, Euskal Zaindiak entzuten bosku, igual bronka botatzen bosku. Baina, etxietan eta bainak, ez? Askotan, leka patatak, baina patatak. Nik onartzen dut, leka ero ikasi, ja urte batzuk... Ostela izan ikasten hasi ginenean, ero hasi ginela... Ni bakitzun nun ikasi naben pila bat, ni ikasloko jangelaken. Menua bialtzen zizudeten, ez? Nik dilistak, sortzi urtekin sekula, 98 garran urtean, txitxiroak bestan, lenteja, garbantzuak, baina, ontxe, baduki bere izena da, kasunetan bainak, lekak. Hori txorien askotan esaten dugu. Adin badaukaten, nik, nire familian da, helduak eta zenbakiak, asteko egunak, hilabetiak eta beti erderaz esaten zituzten. Hau zeti inbrekoa da, eta honek, 36ean da ez da izetan erderaz esate dute. Hori guk euskeraz daukago. Baina egia da, guk, nire semeak eta, dilistak normal esango dute, lekak esango dute. Hori, belauna dizbelago dut, barrenatzen goazen hitza die, nik uste dut, eta horrela behar du. Gure sasoian deitzen genien bainak, eta, oinik hasi du, eta lekak deitzen digu, behar duen moduan. Osasuna bakitzu... Txertatu merdi horiek, gure egunerokotasunean. Zer sartzen da ahotik, osasuna, eta gaitza. Eta, lekak osasuntxua die, da gainera, oso onak die edo gomendagarrixak, ez die sendatzeko besta, baina gomendagarrixak diabetesa daukien pertsonan dako, hau idorreria, hipertentsioa, hain, holako gauza daukien pertsonan dako, janseiki da ondo ingotzue. Zuntz pila badukate lekak azkenean, ez? Holako jendia pixkate komunea juteko eta interesgarria dan, osagai bat.
gosaltzeko. Bai, eta ensala dau, bueno, esan dagoaz, lekak udan dauzkagu, baina bestela potoko lekak erabiltzen baituzue, ensala dau, urtean zehar, beste sasoi batzuetan iteko aukera daukazue, tomateak ere, ez dira izango, bueno, badauzkazue, baina... Kontserbakoa. Bai, kontserbakoa ere, ez dakit, tomatea ez bota, haizu, zeatik. Bai, tomatea batzutan hori, entzaladekin gabizela saio hasi, bueno, zu errezta hasi zari nien da holan. Ba hori ez, tomatea ez bada aukitzen batzundako ez dara entzalada. Eta ikuste duzu, azaruan dauzela holako tomate batzuk, kaskarrak. Bai, super kaskarrak. Hau da, sapoaren hau, kaixo. Eta ikusiten zaitetan nahi dena. Wow. Wow. Bai, itxura egia esan tomateak saltzen dituztenak itxura oso ona daukate, baina saporia... Bai, salbuen da saporia eta ez da honena da, orduan, nik nahi xaut ez botatzea. Eta normalian guztetan jate tomatia entzaladei botatzea egualdian eta egositxakoa, erretakoa. Hau da, abiz txerri tomate batzu jartze ditut laban, ba hori, 10 minututxu edo 180 gradutara, apurtxo bat, erreta egon daitxezen, sapore intentsua aukitzeko da, belaru zaintxu batzukin, eta horrek bai botatzen dela entzaladai. Hau da, alegia, nik tofua inuen moduan, tofuari ondu behar da moduen baten zaporea manbarzeio, ez? Eta tomatia bai neguen, emon bijako bultzada bat. Bai. Bueno, zapoa, benetan, otzean ere, nik egizan ensaladan askotan ezagutu dute, ensalada askotan ikusi izan dute zapoa, hori, behin egosita hartu eta gero ensaladai botatzea, oso ondo geratzen da, hemen ematen du bakarrik ensaladai botatzea izkila otarrezkaen muskuiluak eta egaluzea eta horrelako gauzak, baina zapoa ere oso ondo etortzen da, eta, bueno, animatu, zandakoa, presioa hemendik Gabon eta aldera pixkanaka igotzen jungo da, eta orain, aukera daukazuela presio, esan dezagun, on batean zapoa jateko. Baina hori, gutxinaka igotzen da, edo egun bat ere bestera igual, ez? Hilabetian. Ez da jueten nolan 50 zentimo 15 egunero, ez jueten da, egun baten dago 10era, da hurrengo egunean 27. Hor, nik, Iñaki aurten etxean arrandei berak esate egite, Gabonetara holan behira esate zigor, erosioin eta izostu. Azkenean, bai, ez da berdina, arrai freskoa ero izostu. Baina gaur egungo izozgailuak indarra handia daukate eta azkar izosten dute, eta orduan, nik gure etxean erroboioa, rodabailua asko gustatzen da, eta berak hori abizatzen direan momentutik, gero Gabonetara, bagian 30-40 euro gehiago igotzen da. 30-40 euroko desberdintasuna. Desberdintasuna. Esaten direanetik, zigor, hasi da igotzen, rodabailua, kontutan izan, ez da izen batean egongo dala. 30-40 gehiago, 60 euro eta horrela ona, Empresario ona da, bintzat. Bueno, launa. Bai, hori ez. Launa. Netzin, launa. Lekak ez ditu gehi eosiko. Hau da, punta. Esaten da, barazkikin ere, gari batean dana, gehi eoste gendun. Eta hemen, bueno, lekak badukate, kolore berde politxori, hemen komeni da ostutzea, askar. Bai, eta lehen, hori, geixegi egosten zen da, hartzen zaben hori kolore berde iluna, gris morukoa. Gero jendeak bikarbonatua bota, horako berde argisa lortu da hori zerbitzatzen zotzuen, baina. Patre, antzina begietatik sartzea oso garrantzitsua esan, eta ez zitzaion horren besteko garrantzi ematen osasuntxua edo elikadurain puntuari, ez gehiago esan, goxua egon behar zen eta begietatik sartu behar zen. Gaur egun, nik uste dut saiatzen direla sukaldariak, ez? Goxua eta begitatik sartzez gain, osasuntxua, ero bintzat, sasoiko produktuak erabili eta holako gauzak. Urra hau, hemen lekak egosteko erabili, gero barazki salda bat, ero pure bat iten baduzu etxean, erabili urra hau. Honek, lekan zaporea dauka. Ura bakarrik erabiltzea baino, hobea da, ez? Hau da, aukeretako bat, ez? Edo krema bat edo inbiar bat duzu. Barazki krema bat diteko. Bueno, tomatiak ingo ditu dana da. Kontu... Geldi, labanak eta berri euskago eta ez ditu goniokan adiestatu. Ingo ditu dana da. Kendu txortena, laukitan ez ditu zurituko, aukera zuritzeko, baina ondo garbituta bade, eta ingo ditu dana. Serra eta moztu, hasiak kendu, eta gero, laukitxo eta moztuko ditugu. Hau da, horrela moztu, hasiak oin kenduko izkiogu, nahi izan ezkero zuritu aldituzu, galdarreztatu eta listo. Baina ezin inungo tomatinarik hemen,
Hori, ni gustatuko litzaiak horra jotea. Ni bai gustako jaten, hola, aldoguin txorineko edizio berezi bat. Ba, nik ingo nik hemen atun latina, hartu talatak atunana botaten bata besteari. Bai, zera, ez nire isa tomatina, buñolera joan Valentziako herri horretara. Ez dakizunentzako hori da, tomateak, kajak eman dizu, eta egiten dute guda bat tomatea bata besteari botatzen. Ez da, kajak. 150.000 kilo tomate. Eta ordu baten, bukatuta dauz. Tana botata? Bai. Ba, hori arrautzakin behu guai gauza, Jo, batzuk gareaten bestatzen. Gainera, herriko jai batzutan, 1955 herriko jai batzutan, Buñoleko herriko jaixetan, zezen, jaixak ospatzen, da, batien, basauen olako postutxo bat tomatiena, da bi bizilagun hasi ziren, hori, eztabaida da. Eta hasi ziren, tomatiak, bata bestiak, hori botatzen. Da, herrikuei pentsa joakien, gauza bat divertigarrixa, da hasi ziren hori ospatzen. Eta hasieran izan zen gauza bat txikitsa. Ba, herrikoan eta hori bakarrik. Gero hasi zen edatzen, da ointxe turistak eta pila bat bai joeten die, eta gainera da nazioarteko interes turistikoa, 2002tik aurrera. Bai, beraz, joen biko gara, edo hemen Miramoneko kanpanin gau. Burruka bat. Gu versus... Zeni oso pikoia naiz, eta aina sarratuko nitzake eta sarratuko nitzake. Utzi guzue, hau atera, ostutzen, pixkate peltzen, gure... lekak ja dagoeneko hotza daude, eta egingo dut, laukitxotan moztu, gero ikusiko zuen, ospinolioa nola egiten dudan, eta ensalada bukatze beste. Lekak eta sapoa prest ditugu, eta oin ingo duna ospinolioa. Esan dagoa, men tomatea daukagu, tak, laukitxotan. Tipuleta ere, laukitxotan. Nola zan, piko de gallo? Bai, piko de gallorako hori lima, martorria da falta, baina, Euskaldun duingo dugu. Hori da. Gatza, 300 oliba olioa. Hor badoi ez 200 euro. Eta 100 ospina. Oso ondo. Nasi, eta izango da orduan. Hasieran lekei botako dio pixkat hemendik. Joselako goxua. Jak. Hoi, entzala politxa, eta beti lekak jaten badozue, hori patatakin eta urdai espikuakin, apurtxo bat, aldatzeko. Bai, eta nik uste dut ez, hau, pena, uda, asko esango de, nia! Oin, esaten dugu, uda pasada, orain lekak eta no bat izango ditu. Bai. Hemen daukazu hau, eta bestaldetik, oin. Sapoa jarriko diogu, eta honi ere, ospinolio pixkatzoa gainetik bota, eta hemen daukazu, gaurko apartekoa. Asteazkenari, afaltzeko gaur ez, nik uste eta plazera ondixo babioso. Bai, gatu zen, bandeja, eta nahi nuen hau hori, txian zerbitzatzeko, famili guztiantzako. Minimalismoa. Minimalismoa hemen gutxi. Maximalismoa dau. Hori da. Ez du nahi agertu, orduen, animar da. Ospinolio pixkat, platertxo bat atera, eta zerbitzatengo zaitu, Patri. Bai, hobeto. Hau da, herrian jartzeko. Ideia bat ito, nola doan. Eta plater politxonetan. Hau, modena olio batekin ere, bikain, Oso ondo. Orduan, oin. Hanondik hartzen dozun. Hemen daukazu, gure, sapo, eta leka ensalada. Tomate zoragarri honekin. Bolketia. Gaztiak ondo prestatuta datoz, guztuz eskerrak. Aldamenien daukadala nire pixot. Unibertsiadera joan honetarako. Bueno, ni munduko hosteleitz eskola onenera jonitzen, unibertsiadera lehioan dagoena. Agian, nik uste munduko hosteleitz eskola onena dala. Baina, eta hortik atara da, neko atxa zigorriturri eta bainator maetxea. Zukada jolan, humilak eta etxekuak. Eta errez da, olako goxuak itxen dauenak. Beraz? Zuek etxean probatu. Eta intza zuen. Txapoa ona. Leka? Ona. Zalan guzu garatzen dira, lekan. Bello?
Nire bikotian etxean jartzen zen holan, gero arrautza eguzia gainetik eta ospinolira. Ez dago ez ere begixau bihar, eta bixar gatoz osteguna, eta erresta biralak gogoratu. Agur!